Egape ikastolako ikasleak oso lanpeturik egon dira ekaineko azkenengo asteetan. Izan ere ikasturte bukaerako emanaldiak prestatzeaz gain aurrek aste kulturala ere izan dute. Honekin batera ikasleek urtero antzerki, musika eta dantza jorratzen dituzte, hainbat lanen eskutik. Behin ondo entsaiatuta jendaurrean aurkezteko unea ailegatu zen. Sarabeko arte esteniko gunean azkeneko egunotan ikasleek egindako lan horren berri izan genuen. Bertaraino gerturatu garen guztiok aurren emanaldietaz gozatzeko aukera izan dugu. Hala nola, euskal dantza edo musika emanaldiak txalaparta eta kitarraren laguntzarekin eskaini dituzte guztiek. Antzerkiak atal nabarmena ere izan du, izan ere hainbat antzeslan aurkeztu dira Saroben. Ikastolako oroitzapenak, Saturnino eta Guzki sistema edo lehen gizakiak izan dira besteak beste ikusi ahal izan ditugun proposamenak. Ikasleek ingelesarekin ere ausartu dira The Crazy Color Lab antzeslanarekin. Aste kulturalak agur esan zuen joan zen ekainaren 18an, eta honekin batera aurrek ikasturteari agur ere esan diote. Hori bai, aldez aurretik jaialdi berezia ospatuz.